gazken gara horietan ere, ba, ikusten ditugun tresnen artean, garatzen direnak asko, badira dira, itzultzaila automatikoak edo, edo lako gauzak, e, ba, justuki zek parte hartzen duzi, um, tresna hoien garapenean, eta bestalde, ba, beste galdera, ez polemikoa den, edo intezgahia, edo ez baina, itzultzaila automatiko ordezka dezakete, justuki, bai, itzultzaile izaki bat den itzultzaile bat, edo eraman lan hori geroari begira, fiskat nola zer zein oke honi buruz? Eh, bo, bigarrenetik eh, hasiko asiko naiz, erraizena eh, baita. <laughs> eh, itzul, itzultzaile automatikoak eta horrelako eh, tresna, eh, eh, inteligentzia artifizialeko tresna horiek guztiak interesgarriak datezke, Baina, oiek ere erabiltzen jakin behar da. Beraz, e, itzultzaile automatiko batek lagundezake, dezake itzulpen hon bat egiten, hori erabiltzen duenak eh, profesional eh, zia, eh, aditu bat baldin bada. Edo, nor, edo nork erabiltzeko e, ba, alamoduzko itzulpenak e, eginen ditu eta ezagutu ditugu horrelako horrelako or, or, emaitzak e, beste, beste gauza simpleagoekin adibidez e, jende batzuei iruitzen zaie e, iztegi batekin itzul dezaketela eta hartzen dute iztegiko hitza ematen dute beharrezten lekuan Eta, ateratzen dira, ba, nik uste dut guztiok ezagutu ditugula alako astakeriak, ez? Guztiok ba, saiatu ditugu, ba... ere, berroa da, eh? Bai, eta itzultzaile automatikoekin ere antzeko gauza gertatzen da. E, jakin behar da horiek ere erabiltzen eta hortarako profesionalak behar dira gibelean.